Urtero legez, bai profesional infantilei eta Naparruan B mailako mutiko nesekin egiten dugu aurkezpena. Aurten ja taldean 17 neska dazkagu, oain dela 3 urte 6ekin hasi ginen, orduan kopuru aldetik ondo gabiltza eta aber datozen urteetan ere bide beretik jarraitze dugun, ez? Pixka bat ere taldean helburua da B mailako mailetan neskak ateratzea eta lehenengo 3 urte hauetan bide egokilai ekin diogu, urtero etorriko balitzaizkigu neska kopuru bat asko hobeto. Azkenean taldeko helburutako bat hori da, ez? Zuei talde bezala asko suportatzen dizue ekonomikoki talde bat mantentzea eta aurrera ateratzea? Bai, batez ere kopurua ere pixka bat aurten ja lehengo urtekoa bikoiztu egin deulako. Horrek eskatzen duna da Euskal Herri mailan egiten dugu egutegian neskekin, naiz mutilekin ere lehiatu Gipuzkoa mailan, batez ere bai gasolinetan diru asko juten da, arropetan ikaragarri juten da, eta gero egutegien badazkagu 8 Opa Espainia izendatuta daude, danak Euskal Herritik kanpo korritzen dira, orduan horrei erantsi behar zaio, hango otordu guztik, loa, gasolinak, eta egia esan diru asko juten da. Urtero beti bilatzea topatze dugu zailtasun horrekin, ez? Esponsorrak bilatu behar dira, ez da gauza erresa, garaiak ez dira onak, orduan garai onak ez direla esponsorrak bilatzeko, baina animatu nahi nuke esponsorrak pixka bat alde honetan gustoko baldin badaka eta gurekin kontaktuan jarri dadila eta eskartuko dut nuke benetan asko. Eta zuetaz gain, profesionalak bai ikusteko bera izan dugu, ze suposatzen duzuentzat baiekin batean benotea? Gutzako disfrutatik dugu bere ondo eukitzen, eta guri gonbidatu dute eta gu asko eskertze dugu. Eta ondo eukitzea profesionalak beti asko gu behira eta ala bategea eta asko eskertze dugu jasan. Zu adibidez, Kopa de Espainiako lider berri jarri zara, nahiko denboraldi polita hasi duzu, nahiko txukun, espero zenuen? Egia esan enun espero, ni junitzen, ondo ikusi nintzen, eta egia da entrenatu genula hortako eta da junitzanen da jarri nintzanen, enun espero egia esan, ondo hasi gara temporada da pixkanak aurreaka. Nola aurre ikusten duzu? Ondo, ni ondo ikusten naiz eta oin saiatuko gara mantentzen nua eta aurreaka. Bera Maiara, lehenengo aldiz txirrindularitza sartu zara. Lehenengo urte izango duzu, zergatik animatu zara? Ainhoa bizilagun bezala daukeu eta beti txikitatik gaitu zaigu esaten hasteko eta beti hurren urteako utzi dut eta aurten hasi behar dut aber. Aizpakin hasi gabik eta aitara ibiltzea horren behar lantzukin aber. Eta gustatu zaizue nolakoak izan dira lehenengo esperientziak? Ondo, hasteko bastante ondo, roain nola seitzen. Ja, laizzer errepidean hasiko zarete, errepideko denboraldiari hasiera emango diozue. Nola sentitzen zarete zuek esperientzia berri hau bizitzeko? Askore ez dakigu, orduan, ikusko dugu.